motivazio utz hitza uste da gehiegi erabiltzen dela. Beriz ikasleak, umeak, gaztetxoak, interes handia dute eta jakimina handia dute. Baina handia, eh? Egal ez dute guk eman nahi dugun gai horietan, agian jo behar dugu estenun baitetik. Eskolak ezin du hain transmisibo untza izan. Eskolak ezin du eredu bakartza testo leburu hartu. Eskolak ezin da inkalifikatza jauna izan. Nik ez dakit nola osatzen dira irakasleak hiru koma laurogeita hamabost irrintzen. Azkarra, motxela, langile, alperra, lau parametro horiekin, kutsatzen izan ditugu askotan. Hain ezberdinak eta hain anintza diren ikasleak, astakeri horretan erortzez geranean ere, hori baino zabalago begiratzen hasten geranean, hiauti, ala ere, ikaslea gainen entorno hasten ikasten gara begiratzen, konturatu egin gara eskotan, eskola bera, antolak eta eskola, antolak eta sistema bezala, ba, eragiten ari dara ikasle horren ziketan. Baina, irakasle batek, mola da txarra bat ikadauka, eko, irakasle talde batek, mola da txarra bat ikadauka, bizio burutik pasatzen, Ia, horrek ere eragiten dula irakaskuntza prozesua behar bezala ez antolatzean. Osa, familia, eskola eta parte, osa, proiektu komun batean zaudela, hori da, eske, azkenean gure zumean abadea, osa, pentsa, osa, usten ditugu, eskola batean, eta guk, osa, hortik aparte, nik ez dut ulertzen nola bizi, eta genera eziketa hori. Ibitze zait, eskolak inbehar duela interrazio hori, eta eskolai postak ez zailo, ez bada oso ja, pues, urtetako lan bat egin edo sinistuta egiten, nahi beste eskola bat eta gertatu izan du zait, ez ba, guraso kartzen gaituzte txai moduan edo kejatzeko oazela, osea, guraso bat egiten da bat nota altxatzea. Batetik, ziberko beniek berez motibatzen, eta lotu euren motibazioarekin, hori egia dago ekosistemarekin oso zaila dela, baina horrek konsideratu gutxinez, diferenteak direla interesetan. Diferenteak direla bere bizi emozionala adierazterakoan. Oso ezberdinak eta oso motibazio ezberdinak sortu gutzizkigu, badin eta girelako giroa, bere lagun artea, kasitzen kanpokoa ere, baina bat ez ere ikaskidekin duen giroa, segunetan nolakoa den. Irakasle taldearen ilusioa beraren ganako, bereien ganako sinismena eta konfiantza nolakoa den. Eskola horren antolak eta metodologia eraginkorrak erabiltzen ditu, ala ez. Hainbat faktore daude motivazio hortan ere eragingo dutenak. Guri, iruditzen zaigu berrez, ba, nahiz eta bere gustoko gaiak ez ikasi, nahiz eta gogoz kontra etorri eskolak motibatu ba egon behar dutenak.